Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan, ilar guakamole prestatu behar dugu. Beti guakamolea itzen dugunean, Mexiko zoritzen gara, eta baino guk desberdin behar dugu. Ilarretan oinarritua izan behar den plater bat. Udaberriko baratzea. Historian izandako gertaera nagusienetako bat nekazaritzaren sorrera izan da. Gizadian aldaketa itzuli ezinak, hazkundean, ekonomian, gizartean izan baizituen ondorio. Untekoan prestatu behar dugu ilar guakamolea. Hortarako beharko dugu ilar berde batzuk, freskoak, baintxe berian aletik kendutugunak, usten, bai? Eta hau patuko dugu egosten. Ur pixka batekin jarriko dugu egosten. Gatza pixka bat emango diogu eta egosten. Ez da behar hauniz denbora, 5 minutukin nahikoa da, Eta gero, hori, kolore berde hori ez galtzeko, egosita bezain pronto, urrotzean patuko dugu eta horma batzuekin oztuko dugu fite-fite. Horrela, berde hori mantenduko da gehiago. Ilarrek xurgapen mansoko karbohidratoak ematen dizkigute. Mota horretako karbohidratoek odoleko gluzemia kontrolatzen laguntzen dute. Biztartean, egosten diren bitartean gure ilarrak, prestatuko dugu bertze afera. Inain dugune da tipule xiatu, baratxuri bat ere bai, perrexile ere xiatuko dugu, eta tomate pixka bat, eta hori gehituko dugu gure ilarrari. Rezeta oso erreixa da egiteko, freskoa, orain heldu den berorendako, eta 5 minutotan prestatzen aldena, mezperatik prestatzen aldena ere bai. Tostadakin jateko, ensaladakin, edo nahitzunekin. Horren baratxurie.
Zen aldugu perretxila txikiago, baina nire gustatzen zait pixka bat ikusteko horrela. Tomatea ere gehituko dugu. Zen aldugune da xuritu tomatea. Azalak ez hartatzeko gero horrela. Katza pizka bat. Tatzen aldugu pizka bat lima zukua edo limoitzuku bat, pizka bat ere bai. Eta gero elkarrekin probatuko dugu berriz, ze agian arte gehiago, Gero katza eta zukua gehiago behar balime du, botako dugu gero, ondarrean. Bueno, hau listo dago, orduen orain esperatu behar dugu ilarrak egosteko eta oztuko dugu erran dugun bezala eta gero inain dugu hori, birrindu olio pixka batekin emultsionatuz eta gero gehituko dugu honetara. Hemen ditugu ja gure ilar egosiek, orain ura hotza jarriko diogu, ozteko lehenbailen eta hori berdetasun hori ez galtzeko horma batzuk bota. Eta orain behar dugune da utzi pixka bat, kolatu eta birrindu. Bale. Horma kenduko diogu. Eta orain, olio pixka batekin, dugune da emultsionatu pixka bat maionesa balitz dezala. Zuku pixka bat gehiago botako diogu honi. Eta gatza pixka bat ere bai. Horrela.
Eta orain egituko digu eta hau hozkailuan sartuko dugu, pixka bat hotza hartu dezan, zerbitzatu baino lehen. Baltzenekien Intxurreko aztarnategi arkeologikoan Gipuzkoan espelta, artatxiki letsua, garagarra baba eta ilarra aurkitu direla. Jadiko dugu razio bat hemen. Platerunek onartzen du pikante pixka bat botatzea. Osea, gustatzen bazaizu gal pikante pixka bat, pues, hori ere, pues, erabiltzen alduzue. Pikin bat. Ilar guakamolea, osagaiak. Ilar pilpila 200 gramo ilar, 140 mililitro olio, gatza, 150 gramo tipulin, 400 gramo tomate, kollarakada perrexil xeatu, 10 mililitro limoiur, baratxuri zizter bat, gatza. Hemen dugu ilar guakamolea, ilarrakin prestatu dugun platera da, itxuraz iduri du aguakatekin, baina ez ilarrakin prestatu dugu, pikante pixka bat bota digu, keinu bat eginez Mexikoko jendeari, eta, plater gozoa, freskoa, olola jaten aldena, edo baita ere, bertze plater bati akonpainatzeko edo.